Atzo, de hecho, atera zen ere telebistan Arretako tomateak, ez dakit ezagutzen dituzuen Arretako inbernaderoak, hau ikusten du gabero, harritan daude eta meñakatik ere ikusten dugu. Eta hori dira, Arretako invernadero bat ikusten dena, eskualde oso. Eta, bueno, da hemendik hasita, ez dakit, gero eta, ez dakit, horrek adierazten du, ez, zelan, zenbat eta gertuagokoa eta txikiagoa izan, hobe dela, eta ez urrunetik edo ez dakit nondik ekarri alditugun jatekoak edo, ez. Bueno, ni hori esan dizuetan ez, okina naiz eta elikadura burujabetzearen munduan edo sartu naiz horregatik, ez. Klik bat edo izan duen edo, ez, eta ogia egiten hasi nintzen, eta ogia egiten hastean pentsatu nuen, bueno, zer egingo dut, erosiko ditut irin ekologikoa. Hasi nintzen nire ekologikoak erosten, baina etortu ziren, Kataluniatik, beste leku batzuetatik, ez? Eta hortik tiraka eta tiraka, azkenean hasi nintzen harreman izaten Arabako produktore batzuekin, hasi nintzen beraiei erosten, eta azkenean harreman horrek, harreman egin nituen, hasieratik egin nituen harreman horiek eraman ninduten orain egiten dudanean, ezta? Gero eta gertuagoko produktuak, gero eta agroekologian edo lan egiten duen jendearekin lan egiten ez. Azken batean, zenbat eta urrunago egon, zenbat eta galtzen da, humanitate hori edo garena gu pertsona gara eta pertsonen artean hori bat dugu, ezta? Gero eta elikagai gehiago ditugu, gero eta gauza gehiagora ailegatzen gara, lehen babarrunak eta patata jaten ziren baserrietan eta kitxo, orain pila gauza ditugu, baina ez dakigu ez da nondi datozten, ez eta biodibertsitatea, zuek esan duzue orain ari zaretela landatzen arbola autoktonak eta biodibertsitatea galtzen ari gara, gero eta elikagai gehiago ditugu, baina biodibertsitatea gero eta txikiago da. Jan aldugu edozein gauza, edozein momentutan. Azkenean, naturaren ritmoak eta guztiz galduta ditugu, ez? Ez dakit nondik bota, ez dakit ez dakit adibidez, nola gauden? Gaur egun, diru publikoa nola gastatzen dugu eta nola gastatzen da, ospitaletan, eskoletan eta erosten dira kateginetara eta horrek egiten du, merkeagoa izatea, baina ez dakigu nondik datorren jateko hori, ez dakigu nondik etortzen den. Hori aldatu ahalko litzateke, ez? Edo norbanakoen erosketa, guk egiten ditugun erosketetan ere, ez da berdina erostea tomate bat, KL Labori edo Maurizio, ez? Maurizio, rosak egiten du bere hortuan, eta bestea ez dakigu nondik datorren. Orduan, bueno, gu, ez dut esan, gu produktoren arteko, produktore sare bat daukagu, Uribe Butorreko sarea, horregatik deitu dirazu, ezta? Uribe Butorreko sarean bagabiltzerako, eta gu gara hainbat produktore, eta guztien artean egiten duguna da, eskaini saski duin bat edo,
nahi duenan. Hasi ginen, kontatuko dut sarearen historia. Hasi ginen pandemia garaian, denda guztiak itxi zituzten eta bar, eta jendeak ez zuen etxeetan geunden, jendeak ez zuen non erosi, eta guk ere galdu genituen gure plaza, gure salmenta lekua. Orduan, batu ginen, eta ginen eskaintzen saskia, jendeak nahi zuena, bai ogia, hortuko gauzak, haragia, esnekiak, produktu ezberdinak, eta pasada bat izan zen, ez ginen ez ginen kapaz egiten genuen, saltzen genuen, geneuken baino gehiago, ia, ez saltzen genuen, ez genuen gehiago saltzen, ezin genuelako gehiago saldu. Eta gaur da eguna, 20 saski edo saltzen ditugunak astean, 20 produktoren artean. Ze pasatu da tarte horretan? Bakoitza gure etxean geunden, orain bizitzak eramaten gaitu, eta ja, edo ahaztu gaituzte, edo ez dakit, edo jendeak ez dakit jarraitzen dugula, edo ez dakit, baina guk egiten dugu, eskaria jasotzen dugu interneten bidez, eta eramaten ditugu produktuak etxeetara. Etxera. Orduan, ikusten dugu hor badagoela, ez dakit, eten bat, edo zer dan, igual da, lehen komentatu, Joseba, komentatu duzun moduan, divulgazioa edo ere, egin martean ikuste, divulgatu behar dugula. Ezin duguna egin da, gauza predikatu eta beste bat egin, ez? Orduan, eten bat dago, produktore eta kontsumitzaileen artean. Egunero daukagu, egunero gozaltzen dugu, baskatzen dugu, bajaltzen dugu, eta potere hori badaukagu. Guk eman aldiogu dirua edo produktore txikiei, edo eman aldiogu dirua agronegozioa. Eta hori egunero gauza txikiekin egin dezakegu, hori norbanako moduan. Eta publikoan, zer esanik ez, zenbat baserritar edo sortu alko genituzke, baldin eta ospitaletan, eskoletan eta bar, elikadura politika beste bat izango balitz, ez? Ez dakit, hor badaude hemen, ez dakit jarraitzen duen, lehen bat zegoen kontsumo taldea txapinak, ez du jarraitzen. Ez dakit, horrelako dinamikak eta oso garrantzitsua dira, baserritarrak jarraitu ahal izateko, eta benetan elikadura osasuntxua eta kalitatezkoa edukitzen. Ez dago binkulorik produktore eta kontsumitzaileen artean. Azkenean, nik, ez dakit zer, igual egite ditu 300 ogi edo, eta ezagutzen ditut nire erosle guztiak. Eta aldrebez, erosten didatenek ezagutzen daute, bakiten non nagoen, zer ematen didan, eta zeo zer esan barra didate, esate didate. Baina hor galdu da, ze duela urte batzuk, horrela zan ere, baina galdu da hor tartean binkulo hori, kontsumitzaile eta produktore artean. Zer gehiago pasatu da? Sistema, elikadura sistema ere, joan dela agroindustriara eta gero eta produzio gehiago handiagoa daude edo gainera zera publikoek ere hori bultzatzen dute, gero eta handiagoa